Euskal Estatistika Erakundearen azken datuen arabera, 116.300 etxe bizitza huts daude Euskal Autonomia Erkidegoan. Orotara, 1.000.000 etxe bizitza baino gehiago daude, eta hauetatik 115,5 ez dira bizileku ohikoak, 148.000 etxe baino gehiago hain zuzen. Ia 42.000 dira bigarren etxe bizitza bezala erabiliak direnak, eta gainontzekoak 116.300 etxe bizitza hutsak dira, eta inork ez ditu erabiltzen. Datu hauek Eustatek egin ditu publiko eta 2011ko urte amaierako estatistikari egiten die referentzia. Bestalde, etxe bizitzen salmeta 123 baino gehiago jaitsi da Ego Euskal Herrian. Gipuzkoan egin du behera gehien, Arabaren ondotik. Nafarroan jaitsiera 123,6koa izan da.